Monstro arrosa, Olga de Diosrena eta Ipar Alkainen itzulpenarekin. Jaio aurretik dagoeneko besteak ez bezalakoa zen. Arrosa zen eta bestea zuriak ziren. Monstro arrosa handia zen eta besteak txikiak ziren. Edozein uskeria zela eta egiten zuen irribarrea, baina besteei mokoak galarazten zien aurpegia alaitzea. Bizi ziren lekuan dena zen zuri kolorekoa. Zerua hodei handi batek estaltzen zuen. Zuhaitzak, etxeak, baita lurra bera ere zuriak ziren. Eskutaketan jolasten zirenean, monstro arrosak beti galdu egiten zuen. Eta zuhaitzetara igotzean, monstro arrosa erori egiten zen. Gaua iristean, denak etxera joaten ziren lo egitera. Baina monstro arrosa bere etxean ez zen esartzen, ura besarkatuz hartzen zuen lo. Eta beste leku batzuk aurkitzearekin egiten zuen amets. Ariketa egun batez, beste leku bat bilatzera ausartu zen arte. Monstro arrosak bidaiatzeari ekin zion, utzi zituen hodei zuri handia, zuhaitz zuriak, etxe zuriak eta beste guztia. Monstro arrosak mendiak zeharkatu zituen bizikletaz. Itsasoa gurutzatu zuen paperezko ontzi batean. Eta bestaldera heldu zenean, buruan jarri zuen kapela gisa. Basamortu bat igaro zuen, non ohitura zen egunez lo egitea eta gauez berriz abestea. Eta joan ziren egun asko, gau asko, egun asko, gau asko, eguzkia ikusi zitekeen leku batera iritsi zen arte. Batzuetan euria egiten zuen. Eta bestetzuetan hortzadarra agertzen zen. Leku hartan ezagutu zuen jende berria benetan zen berezia. Pilota piztia, oinez egin beharrean biraka zebilen lurrean. Txori horia, gaizen egaldatzeko eta kantatzeko. Hiru begiko igela, jauzi egiten zuenero begistatzen zuen bazter oro. Monstru urdina. Bereak beso luzeak baitziren, besarkadarik onenak ematen zituen. Egun osoan, egoten ziren barrez eta jolasean. Eta gauez lo egiten zuten beren etxeetan. Monstro arrosa leku honetan geratu zen bizitzen eta irribarre egiteari ez zion sekula utzi. Eta hala bazan edo ez bazan, sardadilla kalabazan.